Asko dira azaltzen direnak, askoz gehiago egon beharko luketenak. Guztien omenezkoa da honako historia. Pertsonen esperientzekin osatutakoa. Kontakizun txikiekin batutako historia handia. Herri txiki eta klub handi batena. Futbola, pilota, txirrindularitza, mendia. Une zail eta gogorrak. Une hunkigarri eta gogoangarriak. Latzak eta errazagoak. Lokatza eta zelai dotoreak. Atotxa eta kondomina. Bedar eta hasieratan. Eta beti ibarra. Garaipen historikoak. Txapelketa ahaztezinak. Espainiako afizionatuen artean onenak. Mugarririk nagusienak. Eta garaipenen artean handiena. Herriarena. Bat izatea atxabalta eta uda. Sentimendu dezifratu ezina. Maitasuna. Koloreak. Banderak. Besarkadak eta malkoak. Uda historia asko dira. Eta ez bakarra. Yo lo único que recuerdo es que solía decir que él, su vida era en Aretxabaleta, que vivía en San Sebastián porque, claro, las oficinas de Veroa llevaron a San Sebastián y estuvo 8 años viviendo en el Paseo Salamanca. Y de allí que venía los sábados en el tren de la costa, que llegaba aquí, pues no sé si a las 6 o no sé qué hora. Llegaba a las 6:30 y a las 9. Y sí, igual saldría allí a las 6 y llegaba a las 9, no sé. Y que luego vuelta el domingo. Y así sucesivamente en 8 años. Bueno, Juan Luis Izagirre izena zabezela, Aretxabaletan, lehenengoko ekintzetan, lehenengoko fundazioetan, lehenengoko gauzetan, bera horre ondok gainien eta gainera, lehenengoko presidente udakua bera izen zuan. Eta, zesten guztapanik, realmente Juan Luis izundok oso gizon bat importantia Aretxabaletara. Txikitatik nik udapaino urte bat dizio jaukat. Da txikitxan, han bedarretan, bosturtekin, ikusten naizuan uda. Vinimos de Escoriaz, de Mondragón, a Aretxabaleta, a Bedarreta. En Bedarreta, al tercer año de Bedarreta, se juntaron la cerrajera con tubos. Le hacía falta una empresa, y se juntó con la cerrajera y cerrajera le dijo, pues tengo terreno. Entonces quitaron el campo de fútbol y los gastos que hizo la UDA le pagaron la cerrajera cumplió y esos gastos le pagó a la UDA. Y la UDA tuvo que comprar el terreno de allí. Le costó 14 pesetas el metro.
Zeritas, Vicente Etxandia, Porruzarrak, Anaiak, Vitoriano, Igartua, Javier Igartua, horrek itxeuen lehenengoko ekipuak, beharretan. Da handik, pasau zuen gero ona, gora. Y tengo muy buenos recuerdos. Me acuerdo un balón con las firmas de los jugadores que nos regalaron y bueno, tuvimos allí. Murió en el 81, entonces al año siguiente hicieron pues un homenaje y hubo una comida en el Taberna Barri. Atxabaltarrek badute izateko era bat. Herri sentimenduak badauka askorentzat esanahi handia. Pertsona horietako asko zorionez, udaren historiaren parte dira. Presidente izateko ohorea izan zutenak, eta dutenak. Ospatu gaixo nien asamblea del 70, kontuko muten del 70-71, han asamblean, zan esuan, bueno, aurten da, 25 urte, Atxabalta hasi zela martxan. Orduen, alegin goare, da aleginketan gabetz, aurtengo urtia izen, berezia, aldan bereziena. Da hoixen lortu gaixoan. Porque gero esaten bezala, Campeonato de España, aficionaz, eliminatuxek pasetan fangizuan, eta atzena finala, hemen lehenengoko txien, jogatu gaixoan lehenengoko partidua, bitxa bat irabazi gaixoan, han bueltan partiduak hau zuan bitxa bat galtzen gu, eta porrogan, kalbok, sartu joan golzar bat izugarrixea, eta horrekin, txapelketara, Atxabaltara. Uda betik izan da oso garrantzitsu bat herrixan, referentzia handikua, herrixa oso udakin lotuta, identifikau itxezan persona guztiek udakin udazan, udaku izatea zan, gauza handi bat izatea bezala. Bizi izate zan. Beste gauza asko izauen herrixan, baina udazan lehengoko gauzia eta garrantzitsuena. Gipuzkoan etxeban, leku gutxitxera gozan, olako afizioik, olako jentei. Torri gaten Jose Olabe eta honi gentiok, lan asko indiako personeia, eta 3 eta 13an, 1973, sartu nintzen lehendakari. Tebi ongitzen, eta botazio berrixak inzien, eta nire hostien Eloi Uriartek hartu zuen, lehendakaritza. Ude izan zen, eta zan orduan, referentzia handikua, regional mailan, beti goiko puntan ibiltze zen, eta lehengoko urtean promozio jolastu gauen igoteko, baina Real Unionek, han abilen jolasten López Duarte 15 urtekin, orduan, irabazi euskun, 3. partiduan, lehengoko partiduan, Irunen galdu gauen iruta bat, galen, gero hemen Ibarran iruta bat irabazi gauen, 3. partidua Ibarren, naiz de irabaztenekin, galdu gauen, gora bera hundixek gauen orduan, Blas Kapa Pinedo, arbitruak. Hau nire itxe izan da futbolero bat, beti behanik. Futbola maite zauen, eta futbolari edeko sotzan ordu pila bat, arlo guztietan. Esan duzun bezala, lehenengo jokalari, gero ibilizan ojedore bebai, Alabeseko taldeentzako, gero egon zan bebai entrenadore, ekipo 3 bat ekipotan gutxienez, eta gero ja azkenien bukatu zauen presidente moduen. Orte pila bat inzitxuen, beti lanien. Jeikitzen zen eta lehenengo guzia zen, futbolkanpora fatia, ikusi dana ondo hauela, orduan lan asko inbizan, fizikamente lan asko inbizan, belarra moztu, futbolkanpoa txukundu, garbitzu tribunia, inbizien gauzadanak, beti prest. Eta gero entrenamentoak organizatu eta, hombre,
hori laguntzakin. Hor, nire itxan atzetik ibili da beste jente asko ibili da lanien eta lagunketan, eta lagun asko izitxuen futbolien, eta dana lagundu sotzien asko. Presidente izan baino lehen hau, egon nintzen Alberto Arkeuzekin, bera presidente zauenien, idazkari lanetan, urtebete inauen. Eta gero ja, presidente, 82 uste dut hartu nintzela, da bi denporaldi egin dituen. Oso sarrera gogorra izan zen. Alde batetik egoera ekonomikoa oso txarra, eta beste alde batetik taldia hasi zanien, futbol taldia, oso gaizki hasi zen. Oso ezberdina izan zen. Isa jokalari berarekin, entrenadore berrixa, Patxi Agirrezabalaga, mutriku, lortu dauen denporaldi oso politxa itxia. Denporaldi osoan ibili ginen lehenengoko bigarren postuen, arrasate zauen, gure arerio importantiena, eta bukaeran bigarren postuen bukatu gauen. Jente pila bat bildu zen orduen, Ibarran, naz gogoratzen zenbat, baina takila aldetik gogoratzenaz desente ingauela. Takila oso ona ingauela, eta horren eskerrak lehen esandako zorrak lagundu ingozkun hori zorrek ordaintzeko. Bigarren partidura 0-1 irabazi gauen, gola sartu zauen Bastida, Gasteiztarra, eta egun oso pozgarritxo izan zen. Guretzat, mozien hau inez. Guretzat eta erxentzat behar. Tercera división izan da bigarren mailara gure isu nigotia. Neuentzet, eta neuki jatzen apedanak. Eta ingexuen bastante futbolistak arra geixuen kapotek, Eibarti bi, lehenengo partidu tokagoen Bizkaixen, fangitzuen lehenengo tokagoen hirugarren mailan, Bizkai barruen jauen grupuen, eta Bizkaira fangitzuen Santurzera. Lagun batzu jazan, atxaltako Marzialen anaia eta han bizitzu zan da juntabitzuen eurekin, Marzial beka iguaz etorri zuen, eta juntabitzuen eurekin da zaten, tranquilos, que hoy vamos a ganar, de verdad, tenemos un equipo fabuloso y ya verás cómo. Ekiz una partidu eta inda segida gola, bikauen, zela okagu, bueno, hola izangok. Bigarren, handi honetan, etorriko horra zinua, bigarren segida bi gol, 6 gol sartu eskuen da etxea, 6 txabat. Da partidu domekero, partidu galtzen gabitzen, etxien da kanpuen, gaizki. Manolo, etxiun itxen besteik, kanpu fulea fan, partidu guztita faten ditzuen, bai kanpuen da bai etxien, etxea etortzen ditzenien, atxabalta etortzen ditzenien, hobeto esan da, etxea sartu, kale urten bez, hola, alarraia joten inorreztein ebili neuaz. 13 arrautza erosi, letortzen ditzuen mojakana. Da moja izaten dutzen errazetako. Lehenengo guen munu zen, eza hosti, baietz errazeko gola, mojape lagunak neukano, amizta etxuen neukan eurekin, eta ondo. Eta hiruaren o laugarren aldizien, superioria zana, uste jugan, Kristina, hotxe izalakoan izena, etorri atuna, baina Manolo, zuk ez dakotzu beste lanik etxieno, ez dakotzu beste beharrik ona arretzakin edurteko. Hori, guk ez dugu goli sartu mihar, futbolista sartu, bai, baina zuk alatabe jarraitzu erresultan. Jarraitzu neixu, baina etxuen egun erresulteurik. Esan ustienien, udako presidentia gura nagoen izateik, nik egizarten botzu eta asko ez nagoen du dau. Bat, aitzak transmitiruetako gauza basalako, eta nik asko bizi izan nagoelako, eta niretzat orgullo bada udako presidentia izatea. Niretzat, uda da dana, eta nik ordu hartan, ez nagoen duda hundirik euki, baina, horretaz aparte gainera, 5 urte lehen haue bai, juntan egondakoan itzen, orduan, niretzat oso derrigorrez esan nagoen udako presidente baietz, ez? Eta ez da inungo pixurik udako presidente izateik. Nikoli golan esaten du betik, ez? Atxabalta uda da eta uda atxabalta da. Badago bai une berezi bat udaren historian. 1971an, orain 50 urte gertatu zen. Berau da ibilbide oparo honetan, kirol lorpenen atalean,
urrezko letrekin idatzita dagoena. Hirurogeita hamabiko denboraldia izan zen oso ona, hasiera baten dira ondo hasi ginen. Taldia be txukuna gendukan, eta gero emaitzak onak hasi ziren nien, apur bat izan zen korrenta bat moduen. Aurreaka emaitza onakin, eta azkenian lehenengo Gipuzkoako txapeldunak izan gitzen. Gero tercera igo hitzen, hirugarren mailara, eta gero azkenik Espainiako txapelketan txapeldunak izan ginen. Hasi egin janean temporaldia ez ginen pentsatzen nolako temporaldia izango zanik. Bazakigun talde hona zeukela eta temporada hona izantzen gara, baina hainbeste hain ez ginen pentsatzen. Finala esan zen partido bira. Hilen uztailean 8, 1971an izan zen Ibarran, eta uztailean 16, gabeko 10 kondominako kanpo futbolian Murtzian. Eta irabazi gendun, hemen bat eta bita bat, eta geroan prorrogan irabazi gendun. Azkenengo momentuan Kalbo gola sartuta. Bueno, posa esan zen haundixea, benetan haundixea. Campeonato Espainian ibili zanen, iritsi egiten Los Farias, musikukin da, partidoan eta bat egiten, ona eta kanpora. Eta esaten kanpoen, este es un equipo. Tiene música y esto es un equipo. Hori zen, la charanga Los Farias. Farias zeatik. Fukanpun puro useina dut esan da, 6 izen epine gutzago. Txarangi, pineko gutzago Los Farias. Ahola ipin izan Los Farias. Adibidez, Aruzkotan, Madrilea jungitzan, Aramaixoko autobusian. Autobus bat, ez da hola zer ikusirikan manguekin, eta egurrezko azintuk eta dana zeukien, eta gero, aiatu bitzaren barajazea, txoferrak ezagixen duzaban barajaz bez, ebilek itzan bueltaka Madrilea usuan. Ez da izan buelta man gendun Madrilea. Eta geroan, egon gitzan, entreke aberixat zaukala abioia eta atzerapenak, ez da gitxeko goizeko gabeko 11 urtean gendun. Murtziara, San Javierreko aeroportura, eta abioia zan karabel bat zan. Ciudad de Jaén, olako txezera izan. Eta jatu bitzan, goizeko ordu batetan San Javierra eta handikan autobuska bat hartu eta hotelea, Hotel Hispania Murtziara. Eta onuzkotan, abioi hartu goizeko, ez da gitxe, 11 uste zala, Madrilea jun, Madrilen hartu berriz autobusa, Arandara, Arandan bazkaldu ondo, bilotxa, eta Arandatikan, lehen semineixo zana Gasteizen, han jazauan jentia zain, kotxekin eta karabanan etorri ditzan atxaletaino. Eta atxaletako arreri izan zen, unkigarrixea. Unkigarrixea, jode. Gogoratzekoa. Hirugarren mailara ere igo du taldeak, 6 alditan. Lehena, 1971-1972 denboraldi historiko hartan. Azkena 2015ean. Guztietan, herriak bultzatuta. Pues en la UDA creo que llegué en el año 80, temporada 80-81, y no sé, ahora las fechas de los ascensos me pillas un poco fuera de juego, pero las 2 veces, las 3 veces que jugamos fue fase de ascenso, no fue por quedar campeón de la liga, sino por quedar segundo, y el primero fue el Bermeo. En Bermeo, por cierto, que fuimos a jugar allí y no aparecía el árbitro. Al final, después de estar 1 hora allí pegados al psiquiátrico de Bermeo, tuvieron que arbitrar árbitros que habían ido a ver el partido, y ganamos 0-1, creo que fue. Y era un partido con Pachi Motricu, entrenador,
y jugamos muy bien. Y luego la vuelta, creo que el resultado fue 2-1 y bueno, pues la fiesta, no sé si fue esa fiesta otro de los ascensos, creo recordar que en la Chavaleta se acabó el champán en los bares. No quedó nada, no estaban preparados. Luego tuvimos otro con el, creo que fue el Zaya, y después de ganar en Zaya 0-1, aquí en Arechavaleta pues no fue un partido malo, también jugamos un partido bueno, tuvimos muchas ocasiones, pero el ascenso nos lo frustró un charco de agua en la portería de abajo, porque ya entraba el balón y creo que era bienvenido Velasco, ya estaba cantando el gol y se quedó en el charco. Lo sacaron y para casa, ese año no subimos. Y el tercer ascenso fue con el Deusto, también después de ir perdiendo 2-0 allí, penalti parado, metimos un gol en el minuto 85 y luego la vuelta aquí también fue buena porque yo creo que el árbitro nos anuló un gol en la primera parte, todavía no sé por qué, porque viendo los vídeos que tengo todavía por ahí, y en el descanso creo que fue el jefe de la policía municipal, no voy a decir el nombre, pero entró al vestuario a decirle al árbitro, dice, yo no sé nada, pero la gente ya sabe dónde tiene su coche. Entonces, pues bueno, la segunda parte marcamos 2 goles, el último fue Mendívil de una mano que le había dado sin ser mano y metimos el gol también al final y fue una fiesta muy grande, o sea... Eta kamioien, beste batzuk autobusien da faten diez, o gabarran, baina gu kamioien fanginen Ibarratik udaletxeko plazaraino. Eta hauneko igauen ongi etorrixa, alkatiek emunda, eta udaletxeko balkoien egon ginen futbolistak eta baita ere batzordeko taldia. Yo era también socio de la UDA y todos los partidos andábamos y al hacer el ascenso dije, pues ya con el camión le llevamos a toda la gente por todo el pueblo. Y toda la gente aplaudiendo por todo el pueblo estupendamente, se portó muy bien la gente y nosotros también muy contentos de hacer el paseo con todos los futbolistas, brincando encima del camión, todo y muy bien, todos. 2009ko urteko ascentzuen, baita goten oroitzapen handizena, lehen gatu ginen, da ascenso zuzena izen zen, eta oroitzapen handizena da herritarrak zelan apoio zuzkun partido hortan, Tolosan jokatutako partido hortan. 2 autobus antolatu ziren, eta dagote rekuerde hori da. Kriston afizinue fansala, eta gero bai Atxabalta etorri ginen nien be, kamioi baten bidez Duranak aldie udaletxeaino fan ginen, eta jente asko onzan, da oso politxe zen zen. Bigarrena izen zen, bigarren gatu ginen, urte ixe dani lehen fan ginen, baina aurrera ondarrua irazuzkunan da lehen jarri zen. Da orden bigarren gatu ginen urtien, eta promozioa jogatu gaben. Bizkaiko bigarrenan kontra Getxo zala, eta Arabako bigarrenan kontra zala Vitoria. Getxon kontra hemen banen gaban, eta han bitxoixan bat hautzira hasi. Da gola bera asuntu bigarren gatu ginen. Torduen gaitzen itxoitzen, terceatik segunda bera igo bizien ekipo euskaldunetarekuek. Asko izen zila, eta orduen 3 ekipo promozioekuek tercera igo ginen. Herriko taldeko kapitein izentie, netako oso baliogarria da. Osea, egon nintzen urte batzu, hasieran bigarren kapitain muren nintzen, da azkeneko 2 urte, azkeneko etapan ni zen nintzen kapitaina. Eta oso esperientzia politxe. Badira ordea kirol arlokoak baino askoz handiagoak diren lorpenak. Gizarte osoaren lorpenak direnak. Erakundea zarago doazenak. Deitu oskuen guri ikastoleen dako dirua batzeko. Hori da. Aber hasi gekin futbolien. Holaxe da, bai. Eta bueno, elkartu ginen, ez dakizen neska baina kuadrilla desberdinekuak. Ezke hori pasau zen, gero futbolera fategitzen, eta handik zuerteu zen, juntetie danak ez, baina batzu bai. Claro, eta hortan, holan zuerteu zen, da ingauen zeo zer. Maietzien hasi ingauen lehenengo partidue, maietzien. Ez dakitza, lehenengo erdixen o azkenengo. Baina irabazi gauen bat eta bi eta bat irabazi gauen.
Gero entrenamentuak izeten ziren, Nos izeten zenien? aztien behin. Behin, ez da? Bai. Nos? Lanetik urten da gero entrenamentu itxe. Bai, hori da. Da posik. Hombre, ez zuak horretan zera zenba jente egon. Asko, hemen atxabalta, mundrabetik atxabaltara prozesinu esan, Zenba jente etorri zan. Hombre. Zenba jente. Ezkeniak horretan az, Ni hola xen. maizol, hori saltzen entradak, eta arek esaten nioen, baina zenbat entrada, zenbat. Eta guk urten gauenien burua besteik ez gauen ikusten. Hori da. Buruak, ai ama horren beste, eta ridikulua itxeko, klaro, baina bueno. Hori bai, ne. Ez, baina Ibarrako olako zapalkarik ez dago hartu sekula bez. Ez. Kao, lehenengo aldiz izen zan be bai. Lehenengoko emakumiak. Hori da, eta hori be, bakitzu. Ez ezaune, betik guztau itxen da, a ber, zer zuerta gutxe zan, zer tipo, zer itxura auken nien personak. Eta junta hogetzen herriko 30 bat neska, futboleko goguakin. Orduen presidentia zan Jokin Antxia, eta egisa da, berak emuzozku dana, ez? Berak itxizozku jolasten, aukeria, eta tratua gainera zan, mutilak itxaukon tratu berdina. Gogoratzen az, jolasten gauela Ibarran, baina askotan bedarretan bai. Eta guretako privilegio bazan, eta superposik egoten gitzen. Ainoa Galfarsoro, Anabel, Aitziber, Amaia Arriola, Rebeka Ubeda, Arrate, Maider, Jasone García Txabe, Libe, orduen elkartzen gitzen, lagun talde bat, eta nikako gogoratzen az, aste bukaerak elkarrekin pasatzen gabola. Ni dauko rekuerdua gu eskubaloitxik ez dakit, ekipua desagertu zan, edo ez dakit, eta futbol taldia sortzera goia zen, eta gu kirolaritza garenez eta guztetan jakunez, bueno, eskubaloia ezin bada, futbola, eta futbolien hasi gitzen, ez? Bai, egisa zen da, ez dakit zelan, baina bai gogatzen naiz, kuadria dana, batzuz eskubaloitik, beste batzuk saskibaloitik, elkartu egitzen, eta jarretxu gauen kirola ditzen, eta gainera, garai horretan, unibertsitatera fandagazen, eta jarretxu gauen kirola ditzen, elkartu gitzenok, gitzen herrikuak, Arrasatetik, Libe, eta honik bai, eta Elgetatik, eta bai, torten ziren. Eta gaina, adin desberdinetakoak, gutxi gara bera 18 urte eukiko gauen, baina batzuk gaztiagoak, eta beste batzuk... 3-4 urte gora bera, eta gero jentia joan zan sartzen, eta entrenadoria eta hau zelan da? Idoian Anaia Txilibri, Xabin eta hori. Eta Josu eskertu behar ditzugu, porque azkenien urte askotan gurekin ibili ziren. Gizonezkoen munduan emakumeak bidea egiten hasi ziren. Ez zen erronka makala. Udakor ere erakutsi zuen indarretak emena. Aldaketarako sasoia zen. Baina ziren, anexua eta aldagelak. Mutien dako zauzien diak aldagelak. Komun bakarra, baina, bueno. Bueno, horti be pasagoen, hanbe dutxetan gitzen bitxartien zelako bertzua botatzen gauen. Bai. Baina etxera joan aurretik, betik botak, uretatik pasaz, zauzien danak ariaz beteta. Eta gero etxien papela sartu eta grasa putxo baten. Bai. Akorten zara, zelan joan gitzen maitxu markiteina. Etxera. Hartzeko neurrixek, frakak itxeko. Bai. Zelako lan. Fangitzen ekipo dana maitxu markiteina. Bai, akorretan az. Eta inoskun frakak, klaro. Arekak itxen frakak josten gizonen dako, ez emakumien dako. Bentzeta areke, aleginek inauen ondo itxeko. Geupe bai, gero arregeletako. Gure be ezauen oso eta bakitzu. Hombre, baina ondo ekipauta fangitzen. Traje bainua barrutik. Hori da, Maikerben. Bai. Azkenien urteak izan ziren, baina partiduak igual berzien bat ez dakit, baina anexuan jolasten dagoen guk. Hori esan biharra dago, Anexua ez zala gaurko, gaur ez dakit anexuak egongo die, baina danak bedar artifizialekuak. Eta hemengo anexua zan, Malkorreparien zauen lokotzaria, nik zehozer negatiboa komentau bierbot adibidez, gure taldien, pilare bat zan, Marta Martinez lesion hau zan, belauna
apurtu zauen, eta betirako arrastu behitsi zotzon, eta nik uste dut gaur eguneko zelaixan Martan lezinua etzan gertatuko. Partiduak grabatu, zuzenean laburpenak sortu, eta udako garai bateko sedea zen Gurea tabernan emititzen ziren partidak. 80ko hamarkada zen, beste inon etzen antzekorik izango. Bueno, yo empecé en el 83 y como era una novedad las imágenes, grabarlas en vez de lo clásico que era la fotografía, pues grabar una cosa de esas parecía increíble, que grababas y al minuto lo veías. Y eso quiere decir que veías el partido, grababas intentando que la grabación sería lo más, no hora y media que dura un partido, sino decir, ahora grabo, ahora este rato que ha sacado el fuera de banda no me interesa. Entonces era siempre intentar mejorar, menos contenido de la grabación, ir lo más importante de toda una grabación. Álvaro, el del bar Gurea, hizo el gasto o pagó que era un toldo, unas barras, tal, para montar encima del vestuario. Aquello ya era, vamos a ver el partido, el resumen. Y sí, yo sé que gustaba, y en Fort Mugarri, con Echave, el de Mugarri, hacer el contrato con el gerente, un tal Paul, porque con Echave era más amistoso, pero ya con el gerente en su despacho de palabra, aquello había que hacerlo en serio. En los descansos recuerdo que me daban unas fotos de diferentes coches y metía igual el Ford Fiesta, tal, y gustaba a la Ford. Unión Deportiva Aretxabaleta futbol talde bat baino askoz gehiago da. Sorreratik izan duten protagonismoa kirol ezberdinek. Atletismoa, txirrindularitza, mendia, pilota, gaur gimnasia erritmikoa. Mendiko sekzioak orain 70 urte egin zuen aurreneko mendi irteera. Gero urteen bilakaerarekin klubeko sekzioa desagertu, eta murrukixo sortu zen. Gaur bien arteko harremanak oso onak dira. Me metí en la montaña y he pasado muy bien. Toda mi vida tengo muy buenos recuerdos de la montaña y claro, porque me enseñó el padre. Fuimos con 14 años al Gorbea y tengo un recuerdo bueno. Y luego a los 2 años fuimos otra vez al Gorbea y allí tenemos sacado una foto en la nieve, casi en la punta, y era el 1 de julio del año 51. Ahora hemos cumplido 70 años. Les enseñé esa foto a los que estuvimos allí, y 3 por lo menos vivimos todavía. Casi 20 corredores de diferentes nacionalidades tomaron la salida para disputar el tercer Criterium Internacional de Ciclocross que se ha celebrado en el circuito guipuzcoano de Aretxabaleta. Son 20 kilómetros de Atxabaltan neurea itxik ipine bien zikukoz karrera bat, lehenengokua. Eloi Uriarte eta hauen hor, Atxabaltan abilen hor, karrerakin eta hori. Eta Eloi Uriarte, que esan dago, bueno, pues a este le ponemos una carrera ciclocross. Tío, Arrasekin da laguna zan, nire tío, eta ipine bien karreria nik korriuteko. Baina, lehenengoko zelaixen, goitxera noela, hasi baino lehenau, maila baten kuadrua, akordeon, a retirar. Zela nauken gixau, naun korrio, igual mesere. Da gero, hortik hasi zen, hori karrera internazionalak eta lehenengo kampeonato Espainia inauden, lehenengo urtien. Da gero hasi zen, karrera internazionalak, eta horre hiltxe egiten atope lanin. Atope. Hori izan beste emozio handi bat guetako eta herrixentzako. Guk beti pentsago nire tio Arrasek eta Eloik eta, baina guk Arrasek eta nik,
Herrizei mutia hori organizazio bat ona eta emozionala. Porque hori izan emozionala kompletua. Herriziak inoen telebizuta eta gana izan zen máximo. Nik epoka baten Atxabalta, numero 1 zuen Europan, guk Alemaniara eta Belgikan eta Frantzia fategitzuen final eta taula, ez pentseu erosen gauza hitzenik, guk gan errezigite oskuan, erosen lekutan, da egote ditzuen tribunan, da gauza aparti zuen. Ziklokrosa itxezanien be, korredore atzerritarrak etortze ziren goizien armosetan ona, nire ama prepareta zauen pasta pilo bat, jate zauen, como si no abri un mañana, korredoriak, eta gero, ni gogoratzen dute bai, karrera hostien antidopina ditzen txiseitzen, eta etortze zila korredoriak ona, eta hor komedorera. Atzigitzen frontoi zaharrien, Atxabaltako frontoi zaharra. Han jolastezan dana, segun beste frontoirik. Han jolastezan Koenka alde bat dana. Da, aneotan moduen ez da, golata, lehenago zeuen entrenadoreik. Mutiko gitzezeun pelotan euren konture, da ni behin baino gixotan joan az fronteire, da zauntzen mutikuei kusiot, politxo itxezeun pelotan, da gurozozu Koenka alde bat eta Interpol hor da jolastute. Bai, apuntau, da ezan entrenamentu espezifiko izan iten, eurek itxezeun pelotan. Hori da gauza bat, eta gero, betik kampeonatuan jolaste ziren. Da, lehen kontotzutena da, Atxabaltan pelotan itxezeun danak, nauzisek eta danak. Da, kampeonatu lokala jolaste zen urtero. Da, ni tokau jaten jolaste finala, el 1971, marzo. Fangitzen frontoire goizien finala jolasteko, da edurrekin zuri zegoen frontoie. Kendu egun edurre, botagun zerrautze, ziketu, da finala jokatu. Ni galdu ineuen, ez da. Bengoa eta mehabek irabazi zeuzkuen niri eta Ignacio Eraina. Hori izan bat. Gero aurrerantzien, izan polideportibu. Polideportibu izan nien, derrefente jentik izan pelotan ekiei. Baina artien jolastu zean polideportibuen kampeonato lokalak. Jolastu zen, ez da urte askotan ez, baina jolastu zen. Argazki hau berezia da, Iturrigorri frontoia inauguratu egunien izalako. Eta, klaro, izan zen Atxabaltandako oso importantia. Hemen geneukan kirolde gisa eta zuekon frontoia handi bat. Oso handixa. Eta bere momentuen, jente gaztiendako, neiko Atxabaltatik herritxik hona etortzeko apur bat urrintxo. Orduen han bertan eukitxia eta eskoletan han bertan eukitzea onduen euki, importantia jente batezbe gaztiek pelotan itxeko aukeria han bertan izateko. Zinitzen 7-8 urtekin izango nauke. Orduen ja, nire anaia jolasten pelotan, eta gurasua bere bila etorri bitxertien, bere saino goten nintzen. Eta kortanaz, behin da berriz, eskinatxo baten jarritxe eta San Miguelek, orduko Jose San Miguelek, esaten duzten, hartu pelota eta jolastu, denpori pasa eta, mentzat entreteniu, eta poliki, inaundi bate, bere aleginakin, bera bultzatuta hasi nitzela. Itxeronaldi horreik bultzatuta, edo horreik eragin da. Bai lehen San Miguel eta bai gaur egun erraztik unaieko aritzeko, taldiak orokorrien nintzen dago lana, biharrezko dela, pelotia mantentzeko eta indartzeko. Segixasa, niretako zuritxarrez ez dauko futbola dauko ningerra.
eta oso gainera egon beharreko kirol bat ikusten dut, eta bai, euren aleginai esker, bai lehenguak eta bai joanguak, aurrera doia. Fotografia da, hone dauko importantzie, kristona. Dauko importantzie, atxoalta Interpolos finalera ez dala lleu sekule bez. Da lleu zan, en el 2002. Eliminabition bat, parinto kozin danak. Eliminabition. Da horra hileetako, eukibida ekipue. Ez badau ekipuen, nahiz de pareja bat hona eukib, beste izpagutzu ezin duzu zebein. Hor juntauz die, nauzixetan, por ejemplo, zemiek. Erraztean nahiak, da gero, San Miguel, sartu zanetik, berapein zeun lan bat, beste kategorixetan, kadetiek eta juvenilet eukiteko. Osa, kompletetako ekipue. Da, honak fotografioen dauko importantzia undixe. Zeratik, txabalta lehenengo aldizka zebikau dalako Interpolosetan finala jokatu da. Ez dakit, momentu asko daukete, onak eta esainonak edo gogorrak edo, bueno, ez, azkenien, ona dauket, hori, San Miguelen apoioa, laguntza, beti horregon dela, ez? Prozesu horretan, eta gero, bai, azken etxekua, gertukoak, aldean eta apoio hori, bai. Eta, esainonak, emakume izatia eta zela izateko, frontei batera sartzea gizonezkoen kontra, beti izaz punto de mira, nero esaten dan hori, ez? Eta, momentu askotan, gogorra etxen da. Sentirutia, takitzu, begira dana zure gain. Baina, zu azkenien betzen duzu jolastean ator, nire honen amutera, eta, batzutan ondo urtu esan, batzutan esan ondo, eta bai, beste anekdota pare da, haukot, bi aldiz usteot ez dutela bukatu partidua, aurkarixa, negarra sasialako, eta bertan berak eratu da, fan indalako, korrikan, o lo que sea. Eta bai, apur bat, momentu horrek izan die, zein ez dakitzula, ez? Eta, baina, hor geratzen die, ona, txarrak, eta, nik gaur egun ikusten dut ze aukera da zen, edo, evoluzionetako ze aukera daukutzen, eta, benetan, postenaz. Bentsat, guk eukiez gauen aukera horrek, gaur egun badazela, eta espero, injartzen fatia gainera. Gaur egun sasoi batean oianari gertatu zitzaion bezala, pilota taldean soilik neska batago, Irati Betegi. Historia luzean, asko izan dira anekdota eta kontu bitxiak. Ugariak izan dira gurean. Jatzo zen trenien jatzo zen bitxoixera, Gasteizera. Eta zein famiokan errezibiten. Manolo, zein bango pa. Neu fanitzuan, Joxola betzea da bajauela, baina neu. Eta etorri ziren trena gertasunien aldeu ziren bitxoixa Gasteizera. Nian fanitzuan da, de tal, sí, soy el responsable, tal, saluden eixuan da hola, eta jode, hoy estáis, qué día más bueno, eta kriston euskizia. Sí, un sol fabuloso, pero está lloviendo toda la semana. Una cosa increíble, está todo mojado, el campo también está muy húmedo, tal. El campo está muy húmedo, Vicente Saldía, en un misero de reggaetón, campo fula. Joder, jota guztia campo fula, ni kristonak izan. Torre San Antonio de las Canarias, ona, torre inbizan, resultatu txarra hauen, da ibili ditzen gabe guztien erregetan futbolkampua, Mondragoko bomberuekin. Eta ze pasau zen, bai, intxarkau gauen dana, gabe guztien botaten ura, pila bat. Baina, euskizak urten dagoen, eta gero erdizik atu egin zen futbolkampua. Osea, hau zen txarkos, lagunas, tipo Canarias, lagunas. Siempre a ver quién ha ganado, si el Aloña o el Auda, ¿no? Enemigos no. Los de Oñate erais los malos porque un día que hacía frío y tenían el agua caliente en las duchas, como perdieron con la Auda y se enfadaron al perder, los de la Auda se ducharon de frío y ellos de caliente.
los ganaba caliente. Qué malos. Albitruak esketa zanien, horre fulkanpuen, guardasoilak indagote zan kustodio da partido danetan. Da, esate hori albitruak, es que nos están acosando, porque habrás pitado mal, ¿por qué has pitado mal? Zagutzen guardasoilak albitruei. Es que desastre bazien batzuk. Hori bat. Entradak apurketan nagoela, etorre zan Piru Gaintza. Ya sabazten, bueno, ni saludo, no, hola Piru. Y, oye, ¿dónde vendan aquí las entradas? Y, no, pasa. No, que yo quiero colaborar con mi grano de arena. Bueno, pues ahí están las taquillas. Y si quieres coger y ayudar, pues está en tu mano. Fanzan hartu en entrada que te muestren eskun. Piru Gaintzak. Oina jentia dana da, sartu leike. Sartu enbida, baina ordainduta. Klubai launketako. Hori zegoen importantia. Karnabeletan Fito Etxebarriak antolatzen zituenak ere aipatu genitzake atal honetan. Baina hori kontu bitxia baino, kontu handia da. Beste dokumental batentzat ematen duena. Bidea eginez bagoaz aurrera. Udak beti izan du estilo propioa. Lan egiteko modu berezia. Edozelan be futbolariak entrenatzaile izan dira, eta askotan kirol zuzendariak. Harremana ez da eten inoiz. Entrenatzaile uda handixean baino lehenu ibili nintzen lehenengo kadetiekin be bai, da juvenilekin be bai. Gainera kadetiekin Gipuzkoako txapeldunak izan gitzen. Da, kadete horretan zozen, gero Tito Etxeandia, zauan, Rekarte, gero Realien da Barcelonan ibili izana, abe hor zauan, talde horretan zauan. Erreala eliminatu ginen, da finalea aiatu ginen, seguran aurka. Da, jokatu ginen oinatin partidua. Eta orduan zauan Zubizarreta, kadetia, zauken adinekin kadetietan jolastu ziken, baina ia aurreratuta zabilen bere progresio horretan, eta zabilen jolasten ia juvenilekin. Da, finale aiatu ginean, agertu ziren gauzak, etorriko ziala ez dakitxe Alabesekoak, Atletikikoak, Realekuak, Madritxik etorri zan, Real Madridko ojeadore bat Lesmes etorri zan. Ikustera, eta orduan, planteamentua zen, presidentiak eta koordinatzaileak esan ziren diri. Finala Zubizarretak igual jolastu biharkeu. Da, nik zaten, zeba, honek talde honetako teknikariak eta datoz, eta partidun baten ja eramaten deuen, o zer. Eta esan nio, eta urte guztien ibilidan atezaina horrekin zer enbiu. Hemen presidentiak horrekin esateu diru atealeik leda. Bai, diru atealeik juten bada, baina urte guztien bestie ibili da. Eta orduan, niretako konpromisu da hori. Eta azkenian inoanik jokatzen zoan zeakin, atezainakin, denboraldi guztien ibili zanakin, ezeiza, gaur egun uste atxabaltako diritiben uste dagoela, ezeiza. Ari zan ontzan, konformatuko zinake, zuk denbora bat jokau eta bestiek bestia, eta ni konforme nago. Orduan planteatu nizuen presidentietxea koordinatzaileai, eta eso zen oso ados, baina azkenian egin horixe. Denbora jokatu zuen ezeizak, eta beste denbora jokatu zuen Andoni Zubizarretak. Guk euku gauen suerte handixea batez ere gazte denporan. Gure inguruan, juvenilietan, infantilietan, kadetietan, euku gauen kriston talde honak. Eta emaitzak izan ziren oso onak. Egon gitzen urtero gauzen oso gertu igotzeko eta suerte euki gauen, gara jartan, entrenadore oso onak euki gauelako, Patxi Motriko, Peio Onzueta eta entrenadorenakin ibili gitzen eta jokalari
onak sortu ziren desente, garai hartan. Niak hortanaz, gure denporakoak izan ziren Luis López Recarte, primeran ibili izana, Juanjo Díaz de Gereñu, bebai primeran, bebai Andoni Zubizarreta, jente asko. Beti esaten dut hasiera udak eman ostela, eta gero nire ibilbide profesionala indotela, Aletixen, Eibarren urte askuen, eta gero hortik, peripluak, Logroñez, Motril, Barakaldo, Merida, Sangonera, bizitza oso paro eukidoz, kriston suerte eukidoz, baina lehenengo pausuak beti hemen eman ditut, eta hori ezin jaben ahaztu, eta orduan gero berriz bueltan Atxaltara etorri nintzen, nire atzenengo bi urtiak Atxaltan inituen, eta futbolataz gehien disfrutatu nauen urtiak izan ziren futbolista aktibo moduen. Gero hortik ja hasi nintzen despatxuetan, bai entrenatzen, lehenengo taldi hartu nauen, eta ez nauen lortu biezien helburuak, orduan erabaki nauen kirol zuzendaritza barruan sartzia, eta hortik planifikazioa itia. Liga Nazionalen jolasu zaren juvenilak, mailarik altuenien, eta lehenengo taldia hirugarren mailara igozan, nire helburutariko bat hori izan, apur bat lehenengo taldia eta arrobixa elkartzia, eta hortik lan itia. Eta ez bakarrik hori, bebai izan zen, saiatzea ekartzen Ibarratik herrira taldia, eta hor gauza asko itxen dituen, Hor oso garai oparuak izan ziren. Hainbeste gauza politx pasau jat, igual ni gelditzuko nitzena da Ibarra beteta ikustia jentiaz, eta txabaltarrakin, ni horrekin gelditzen az, Eta oin dauze moruen hemen, Entrenamintuen denpora guztien neskamutiko mordo bat kirola itxen, edo zein kirol, ez da bakarri futbola, bai? Pelota, txirrindularitza, mendixa, ez dakit, niri horrek, irudi horrekin geldik da. Arlo desberniak ingitxuen. Badau, hito bat, dana karnabaletan iten dan udako taldia disfrazau iten da. Fitok, hasi zauen, Fito egon zan 25 urte udan, eta utzi dauenetik jarraitzen dau berak eramaten gai hori eta horren hildora, esaten gauen beste gauza desberdin asko inbiziela, aurkezpenak ja hemen itezien, plazan, herrirako itezien, ingauen hori bebai, herriko dendekin hitzegin eta olako desfile desberdinak, sortu gauen kampusa, udako kampusa, eta hemen Kurtzeberri talmeneko gunetan egoten ginen. Nik badaukot hemen erreferente batzuk Zubi, hemen bizi izan, Andoni Zubizarreta bat izango litzateke. Bixente Txandia txapelketa bat sortu gauen beretako espreski, eta gero Jose Luis Txintxurreta, nire osaba. Eta horrek apur bat izan dien nire referente, apur bat bidia jarraitzeko, Nik uste eta azkenengo urtietan batez be, bokazio hori hartu dauela, ez da, udak. Nik uste dut gure dauela, izen esan duzuna, kirol klub bat baino gehiago, eta gure dauela herrixen eragin beste modu baten, eta gure dauela herriko beste mugimendu batzukin be, parte hartu eta eragin azkenien herrixen, eta alde hortatik esango neuke, bokazio hori badaukola. Bokazio hori hitz handixa die, eta lortu inbida, baina nik uste dut ibilbide politxa egiten da bilela. Eta Atxabaldan bizidan edo zeinek, nik uste dut sentitzen dauela hori, Aitxak udaletxera joan bidarrien enpadronetan, lehenengo udako bazkide ninduen, da gero udaletxera joan za nire izena emuten, Eta, ordutik aurrera Aitxandako uda zan zerbait oso espeziala, Xabat igandero egonda nirekin, hemen partiduak ikusten, eta Xabate bizi dugu da, ez dakit, uste dut aiteitei guztako jakon bezalako uda, bai?
nik familixean betik udakin harremana eduki du, ni jaixo nintzen nien udaletxeen apuntau eta udako bazkidien izostien batera, eta nik nire alaba bisaibe bai, berdin. Eta, harremana beti jarraitzu dugu, txikitatik mutikotan joaten gitzen futbolera, Ibarrara, eta, tabernan betik eduki dugu harreman estua udakin. Hemen itxezien udako gauza asko, eta, gupe bai kanpo futbolien betik egon garean. Eta gero, ni diretiban egonaz, bi bidar indala urte asko, Jose Angel Etxebarreten presidente zala, eta gero, azkenengo urtietan, berriz. Betik eduki dugu harremana udakin, hemen, udak zozer irabazte zagonien luntxak eta guk preparaitan gauen, jokalari asko etortze ziren nona faltzen, betik eduki dugu harremana udakin, eta gero, betik nigo horatzen dut emaitzak orduen ez zen telefonuak eta holan, eta emaitzak jakitzeko jentia etortze zan nona, eta betik kanpuen jolazte zagonien taldiak norbetxe ditze zagoen telefonoz, ditze zauzkun guri, eta resultagoa jartzen gauen pizarran, eta jente guzti etortze zan resultagoa ikusten. Haberra, zein zauen domek atzaldetan, etxien jolazte zagonien, etxien jentia bazak izen, baina kanpuen jolazte zagonien, danak etortze ziren resultagoa ikusten ona. Eta, gero, betik igartze zan, irabazten bazagoen ero ez, txikite orduen ambiente gehiago egote zan, taldiak irabazte zagoenien. Historia luzean ereserki dotoreak bereiztu gaitu. Demetrio Iriarte, Pablo Urkia, Bernabé, haiek ere gogora ekarri nahi ditugu. Asko geratu dira bidean, askok ez dute hitzik izan dokumentalean, gogoan ditugu guztiak. Etorkizunean, hala izan dadila. Aiteita etzan, kirolarixa etzan, baina herrixakin oso atxikita, zauen, ez? Etorri zanetik nik uste dut gerratik bueltan, atxabaldan mobirudan edo zer gauzatan, han egotezan, ez? Bere arlotik aportatzen, ez? Eta udan kontuen etzan gutxi ebizen, eta udan sorrera horre itxan eta holan ere zerki seitxerakuen eta Pablo Urkiakin eta Bernabekin, eta herrixen mobirute zan jende horrekin, berabe hor zauen eta ere zerki seineuen, nik uste dut atxabaldara etorri zanetik atxabaltarra zan, eta uda azkenien atxabaltan bez sortu zanetik uda nik uste dut pixu espezifikoa ondixa daukon mugimendu bat dela, ez? Gerora 70 urte inzitsuenien proposatu zitien erezerkixa moldatzeko, erezerki barri bat itxeko, eta niretzat oso esker honeko zerbait, esker honeko nire aldetik, eta gustora inauen zerbait izan zen. Nik uste, Aitzaitxak konposatu zauen abesti danetatik atxabaldan ezagunena, seguro asko, zalantza barik, udako erezerkixa da, ez? Oin barriztu injan arren, lehen hau nik uste herridanak ezautze zauen abesti bat zala, ez? Aletixan aliron zerakin itxen dago gino bat, itxendotza, eta gero da abesti bat oso biribilketa, oso alaixa, txistulari jolaikiena, bandiak joten dauena, bandarako idatzi zauen bebai, eta nigo gogoratzen az, txistua beragandik ikesi nauen, eta txistua jotzenen biela askotan partiturak ibiltzen itzen saltzeetan, bere partiturak, bere manuskrituak, eta gogoratzen az, udako himnua, porque beste abesti batzuk ez nituen ezautzen, orduen ez ustien larrei erakartzen, baina udako himnua ezautzen hauen, orduen topau nabenien partitura hori gogoratzen az, momentu hortaz gogoratzen az, eta zela kasi berai esan barik hasi nintzen joten, ez? Atxabaltak eta udak ni lagundu ninuen bueltatzen eta nire bizitza apur bat bideratzen, ez? Eta horregatik esate dut kirola ez dela bakarrik baloiei ostikuak ero beste kirol mota desberdinen hori baizik eta emate hotzun alboko guzti hori. Eta gero, oindala 8 urte sartu nintzen zuzendaritzan, eta apur bat hor pelotian arduria hartu nauen, eta, esan leke, bueltatxo bat emuntzauela, edo taldetxo bat bentsat bildu gara, eta apur bat hortan ibili garela nien.
deportivamente o sozialmente ikusten dut oso ondo. Nik uste dut aurrera paso handi batzuk eman diela direktiban, gaur egun direktiba bat dauko Kristona, 15 kidekin, o 16 kidekin, ez da ondo gogoratzen, baina nik uste dut lan politxa ditzen da biltzela eta elekela, sozialmente, ez herrirako. Gero, futbolistikamente, guk dauko limitazio batzuk. Herri txikia gara, eta, bueno, urteak egoten die onak eta urte batzuk ez hain onak. Nik kontu gatu nazun, egozein egunetan etorten baza futbolkampo ingurura, mutiko eta neska morduak egozein edaetako kudeko kamizetak indabil. Ni uste dut beste herri batzutan ez dela gertatuko, eta hori da oso garrantzitsu, porque danak udako dira. Eta nik galdetu bet, ni infantilia, ni kadetia, ni bestelako betan, ni danak udakin zehoz ekusi biharreko da. Tegunero gentio futbolkampo eta inguruen. 600 jokalari, samurre esaten dela. Beste erozeinek, zu Gipuzkoan esaten duzu, 600? Bai, 600 jokalari. Uda, gauza ondisa da, uda. Kriston babesa dauko herrixarena, eta gero beste gauza da generazioak, ez? Gare 80 urtekoak, eta honei kumiak. Nik honei kumiak kalien erropakin ikuste ditutenien, goitxi bera, beti gora, danak udako trajiaz jantzitza, horre baino gauza politxa horik, ez da dagoen. Uda do neutzat dana. Eskerrik asko udai, pasadun urtiakin, bai barruan eta bai kanpuan, porque oso gustore bilege eta bete osku momentu asko. Nik, atxalta etorri nintzen nien, noan bezala inbestu urte ingo nik. Nik nire asmua esan, urte bete hola inguru, eta gainera, inkluso lehen izan detena, aukera bat eukin urtetzeko, eta inoan urten. Oan damat, 50 urte eta baten batek kulpatxon bat oso badauka, diamen 50 urtetzeko. Niretako atxabalta da uda. Uda barik zer da atxabalta? Da herri oso txiki bat, da talde oso handi bada, jokalari asko daz, eta daukon espiritu eta oso handixe da. Niretzat orgullo bada udako presidente izatea. Igerritzen da, herrixen, uda mobiru dela, ez? Eta uda alde dauenien, isia direzino nien jaten da, ez?